Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskal lan merkatuak albiste onak ematen jarraitzen du. Urrian, gizarte segurantzako afiliazioa 1,1% hasi zen urte arteko tasan. Eta lehen aldiz, gainditu zuen 1,131,000 afiliatuen langa. Bai emakumeen, bai gizonen artean aurrerapenak eginez. Bestalde, Lanbiden erregistratutako langabezia 0,8% jaitsi da urte arteko tasan. 13 hilabetez jarraian beherakada metatuz eta 108.000 pertsonaren azpitik kokatuz. 2008tik urriko hilabete batean izandako daturik basuena. Aitzitik, industriak ahultasun zantzuak erakusten ditu. Euskadiko industria produkzioa 0,8% jaitsi zen irailean. Indizearen osagai guztiek atzera egin zuten, kontsumo ondasun iraunkorrek eta energia ondasunek izan ezik. Horiek hastea lortu baitzuten. Hurrengora arte!